Badaude metrotan neurtu ezin diren lekuak, sortzen dituzten loturek egiten baitituzte handi. Elkargunea gara. Gazteen indarrak eta eskarmentu duenen esperientziak topo egiten duten tokia. Momentua. Industria eta pertsonen bide lagun gara, formakuntzatik haratagokoa. Ongizatea zaindu eta bidea errazten dugu, bakarra den ekosistema bateruntz atea zabalduz. 79 industria enpresa. 710 ikasle ohiko sarea eta 7 erakunde laguntzaile. Gaur egun, 500 ikasle baino gehiago prestatzen. Zure bidea ez da graduatzean amaitzen. Zure urratsak jarraitzen ditugu, karrera profesionala bultzatuko duten sareekin konektatuz. Talentuaren eta etorkizunaren talka gara. Armeria Eskola elkartea. Talentua konektatu, etorkizuna sortzeko.